Bai, Mark Legasek esaten zuen hori, existitzen ez garen herri bat garela, ez? Existitu ere egiten ez den herri bat garela, eta gustatzen zait hori, gustatzen zait poetika hori ezarena, eta nire lan gehienetan batean edo bestean, modu batean edo bestean agertu da hori, ez? Eta egia da, ikusentzunezkoentzat badela horrelako paradoja bat, ez? Ikusezina den herri bat, ikusezina diren jendeak eta entzunezina diren jendeak iruditan eta soinutan nola eman, ez? Eta aipatzen dituzun filma horietan, egia da, gure sorlekuaren bila soinurik gabe aurkitu nuen pelikula baten gure sorlekuaren inguruan zela, eta jainkoak ez izbarkatzen, iaz estrenatu nuena aldeantziz. Aurkitu nuela 35 orduko soinu elgarrizketa bat, baina irudia falta, ez? Eta orduan beti horren bueltan ibiltzen naiz, eta iruditzen zait gure herriaren antza ere bat dutela halako gauzek. Bueno, niretzat beti nire bi hankak ikerlariarena eta sortzailearena lotuta doaz, eta beti biekin ibiltzen naiz, ez? Eta orain fikziozko laburmetraia bat bukatu berri dute, memoria eginez, pixkat iaz egin nuen laburmetraiaren segida dena, eta gero atzo heldu naiz Argentinatik, Patagoniatik, han aurkitu dugulako 50ko hamarkadan ara joan dago euskaldun bat, han zinema egiten ibili izana, ez? Jon Bielabeitia izenekoa, eta ez ginekien bere berririk, baina Patagoniako zinemaren halako aitzindari bada, eta horri bile naiz bere urratsen atzetik. Bueno, esaten izun bezala, niretzako ikerketak asko dauka sorkuntzatik, ez? Eta sorkuntzak ikerketatik. Eta ez nuke jakingo esaten zergatik hasi nintzen batean edo bestean jakiteko gogoarengatik pentsatzen dut. Eta baita ere historiak kontatzeko gogoarengatik, ez? Ikerketa egitea ere historiak kontatzeko modua da. Eta esaten nuen bezala, eta filmak egitea edo sorkuntza egitea ere ikertzeko edo gehiago jakiteko modua da. Orduan, segurazki, oso naturalki horrengatik hasi nintzen modu batean eta modu bestean bietatik edaten. Ez da egitze azpimarratu nahi izan dudan nire hitzaldian, ez dut horrelako mezu argi bat ekarri, ezpada nire esperientzia kontatzea eta gauzak nik nola ikusten ditudan kontatzea. Baina esango nuke zerbait azpimarratzekotan edo zerbait transmititu nahi banu bada gauzak plazerrez egitea, eta ikerketan disfrutatzea, ikerketa ikustea sorkuntza lan bat bezala, hau da gozagarria den zerbait bat bezala, eta ez zerbait pisua edo aspergarria edo denetatik egongo da, eta agian batzuentzat ere horrelakoa izango da, baina nik disfrutatu egiten dut ikerketa egiten dudanean, eta espero dut hori transmititu izana. Bai, horixe esan dudana, nik uste dut gauzak plazerrarekin egin behar direla, gauzak plazerrez egin behar direla, eta ez bauzut zerbait plazerrarekin egiten, hobe duzu ez egitea. Eta horrek guztiarentzat balio du, baina kasu honetan ikerketarentzat, lanarentzat dudarik gabe.